Deba Gipuzkoako ipar-mendebaldeko udalerri bat da, lurraldez Deba barrenako eskualdeko handiena. Herriak osotasunean 51,54 kilometro karratu ditu eta 5.900 biztanle inguru. Itsasertzean kokatzen da eta izena herriari Deba ibaitik datorkio, bertan itsasoratzen baita. Udalerriak Debako hiriguneaz gain hainbat auzo ditu. Nagusiena Itziar da, eta besteak Lastur, Itsaspe, Egia, Arriola, Madariaga, Endoia, Arbiskoa eta Elorriaga. Debaren natura ondarerik preziatuena itsasertza da. Han daude izan ere Deba eta Zumaia arteko mare arteko zabalgunea eta 5 hondartza: Santiago, Aitzuri, Lapari, Mendata eta Sakoneta. 2010 geroztik Mutriku, Deba eta Zumaia herriek osatzen duten lurraldea Euskal Kostaldeko Geoparkea da. Eta 2015 geroztik UNESCOren munduko geoparkea. Hau esan da, orain Azokara joango gara. Kale estalia eta merkatua den eraikinean egiten da azoka. Oinplano erregularra du eta Eusko Jaurlaritzako Kultura Kontseilaritzak 1985ean ondare kultural izendatu zuen monumentu kategoria emanez. 1905ean Manuel Etxabe Zalakainek egin zuen proiektua. Aipatzekoak dira zutabeetako apaingarriak eta erdialdeko gorputzaren dekorazioan Debako armarria dagoela. Merkado, paseo publiko eta eraikuntzaren data grabaturik dituelarik. Atzean dudan azoka egunero egoten da zabalik, baina baserritarren postuak asteazken eta larun batetan egoten dira, udaberritik udazkenera zehazki. Hileko lehenengo larun batetan berriz azoka txikia ospatzen da. Eta orain, goazen azokaren inguruan gehiago jakitera. Bueno, Asier, kontatu bihazu, Debako azokari nolako garrantzia ematen diozu udalaren aldetik? Bueno, guk azoka, nik beti ezagutu dut Deban azoka, eta adibidez eraikin hau 1910 urtean egindakoa da, eta beti egon dira ekoizleak Deban, ez? Eta orduan azoka beti Debako herriakin identifikauta egodan gauza bada. Guretzako udalaldetikan, egia da ekoizle kopuru gutxi daudela, gauza pixka generala da beste herrialdeetan ere bai, eta hori mantentzea aldea lana badaukagu asko egiteko, ez? Orduan, bai, uste herriarentzako hau mantentzia oso garrantzitsua dela, eta horren nahi du esan, pixkat herriak identifikatzen duan merkatu salmenta puntu bat oso garrantzitsua dela. Garrantzia aipatu duzu ezta, herritarrak bertaratzea, bertan kontsumitzea. Balorazioa zuek udalaren aldetik nolako balorazioa egiten duzu, zer nolako nota edo ematen diozue? Guretzako, azken finean, inguruko produktuak bertara ekartzea, kalitatezko produktuak, baserritarren produktu hori, eta udalak herritarrek aukera hori edukitzea oso garrantzitsua ikusten dugu. Azkenean, Deban egiten dira astezkenetan egiten da azoka hau. 3-4 bat ekoizle etortzen dira. Gero hilean behin azoka txiki egiten da, hor beste ekoizle batzuk ere etortzen dira, eta dauzkagun ekoizleen artean, bai, temporadako produktuak, barazkiak, fruituak, esnea, arrautzak eta baita estia ere bai, estia ekoizten duten ekoizleak ere badauzkagu, ez? Eta hori herritarrentzako aukera ona da, herritara badaude, eroslea badaude astero etortzen dianak, eta perfil hori ere bai mantenu behar du. 3. feria bat ere egoten da, urteko 3. ferria, urteko lehenengo astean egiten dena da, eta Soro feria esaten zaiona, eta Gabonetan inguruko feria hori da, ez? Hortara ja 25 ekoizle etortzen dira, eta bai inguruko herriko eta lurraldeetako ekoizlea dira. Feria, azoka honetan, baita lehiaketa egiten da, Idiazabal gazta
txapelketa eta baita ere estia ekoizten duten nintzen horientzako ere egoten da lehiaketa. Orduan, bueno, esango nuke herriak oso identifikauta daukan salmenta puntua dela eta udaletik hori manteni dugu eta sustatu nahi dugu batez ere. Gaur egungo gizarteak ez du zerikusirik duela urte batzuetako gizartearekin, gizarte globalizatu batean bizi garela esan genezake, azokak ere bere eraldaketa pentsatzen dut, bizi izango zuela azkeneko urteotan, aurrera begira nolako erronkak dituzu azokaren inguruan? Bueno, guke deban daukagune situazioekin ikusten dugu, hiru erronka garrantziko daudela. Lehenengoa, daukaguna mantentzea. Azken finean ekoizle kopuru hori mantentzea zaila da. Badago jende gaztia sartu dana, baina edadien ere aurrera dihoaztenak badaude. Eta orduan, errelebo asunto hori oso ondo gestionatu beharreko gauza badat, ez da erresa, baina erronka garrantzitsua hori da, azkenean mantentzia, azoka mantendu dela. Bigarren erronka izango litzake, hobetzea. Oain gauden eraikuntza honetan, ikusten da, leku irekia dela, eta ez da berdina udazkenean egiten duan eguraldiakin. Orduan, ekoizle hauei behar duten leku propio bat, eraikitzea izan litake proiektu bat, eta hortan ari geha udaletikan lan egiten. Aurreko urteetan ere egin da pixkat hausnarketa prozesu bat, eta ikusi da ekoizleek bere leku bat eduki dezaten, leku erakargarri bat izan daien, gaiek beren zerbitzuak ondo emateko, eta baita herritarrek ere bai, azoka puntu hori diferentziatuta beste leku salmenta beste puntutatik oso garrantzitsua dela. Orduan, hobetze hori bigarren erronka izango litzake. Eta hirugarrena sustapena. Sustapena azken finean, promozioa oso garrantzitsua da, gizarteak konsumitzeko erak ere aldatu dira. Hor erremita batzuk badaude, ibili daitezkenak, digitalizazioa eta udaletik hori pixkat landu nahi dugu eta azken finean mugitu, sustatu. Lourdes, kontatu jazu, ekoizlea zarazu, hementxe gaude zure posturen aurrean, gaurkoan ze ekarri diazu, zer daukazu hemen salgai? Gaurkoan badakau kardo, borraja, porruak eta kalabaza sasoikoa horrelan zeiatzegea ipintzen, kalabaza. Zagarran zukua, da, hola esen, eta ekoizte dugu ekologikoa, eta, Oraingo garaiko produktuak barazkea zintzuk dira? Oain dauzkezunak, oaingoak zintzuk dira, hori da? Hoxek borraja, porrua, kardo, zukua, eta azak, eta kalabaza bere zoinguak, eta, hoxek. Zuk azokan zergatik saltzen duzu? Ohitura esan dalako gure etxean. Nire amama hasi zen, gerra denboran etortzen honea, eta gero nire ama, eta guain ni etortzen naiz, eta gustora, dakazu harremana jendeakin, eta politxea dalako. Debako azokan ibiltzen zehazu, ez dakit Debako azokaz gain beste azokan baten ibiltzean, Deban bakarrik, eta bestela, astean nola antolatzen duzun, baserriko lanak ere egin beharko dira, produktuak bildu, erein, landatu, honeak nola antolatzen duzu pixka bat? Astean zehar etortzea astezkena eta larun bata. Eta, beste egunak, iteko lanak, antolatzeko, Atzeko lanak, ez da lan horiek ere lan mardulak dira? Bai, lan asko egiten da, atzerrian. Abuna ekartzeko lan asko egiten da. Zergatik erosten dituzuk azokan? Produktua gustoz, asko gehiago gustatzen ditalako azokako produktua. Baserriko produktua da. Ez diot bilatzen, genero honek daukan gustua, fruteri baten erosten duten produktuaren gustua. Eta horregatik beti izaten baita aurreko produktua dalako eta gero beste gustu bat daukalo bertako baserritako produktua. Eta beti izan naiz, bertako produktu erosten zalea, beti horregatik erosten dut, gustuagatik, nik beste gustu bat hartzen diot hemengo produktuari. Hombre, ez nahiz oso erosten zalea hemen, baina bera oso magia da. Eta beti etortzen nahiz, 2 edo 3 gauza konkreton.
hombre, produktua, bertagua, hori da, generalian da oso ona. Eta gero han beste gauza batzu, makaiauak ero, gaztaiak ero, eta hori, produktua ona dalako. Azokatik, zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Zer da gehien baloratzen dezuna edo? Gehien baloratzen detena, hartu emana behaiekin, gero zerbait behar detenean errestasuna eta urrian daukatelako, eta zerbait behar izan detenean, urgentzi bat izan detenean, beti beraien joten izenean errestasun hori daukatelako eta hartu eman handia daukatelako berarekin da gauzak ekartzeko edo hartzeko errestasun handia daukatelako. Horrek ematen dit niri gertutasun hori gertutasun horrek ematen dit eta konfiantza gero. Gero badakit gainea, nola etortzen dian baserritarrak daukaten produktua garbia eta ondo zaindutako produktua delako. Egozotu iten ditutelako horrek konfiantza handia ematen ditu bai. Nik hortuko produktua da, temporadakoa. Zerak esaten da bezen bezala. Pikua bere garaian, porruak guain dare onda, berduria. Normalian berduria, arrautzak, baserrikuak. Eta bertan azokan zer topatzen ez du beste guneetan edo beste supermerkatuetan bat topatu ezin ez duna? Nik behitzen dut sasoian ze produktu dauden. Hombre, hemen bilatzez badet, fruteira joan bat dut. Lehen negozioa neukanean doain ere bai, danok egiten dugu hori. Baina nik beti hauek etortzen dian Amerika ematen dut buelta, beti, eta hauek espalin bat daukate, beti juten gara fruteri batea, supermerkatu batera. Baina nik albalin badet, aste guztirako, hauek etortzen dianean, badak gaina produktuak. Gehiago hau ireutzen durako, eta gero beste gusto batekin etxean jaten detelako, eta beste garbitasunan daukadalako. Eta gara gainera, nik errekomendatuko lioko jendeari ikasteko produktu hauek jaten. Produktu hauek gaztatu, bai sagar, bai porru, bai berdura, eoze berdura, bai tipula. Beste gusto bat daukate, zanauri bate berdin, zuk erosten duzu fruteri baten, erosten duzu haueri, baserritarra haueri, egiten duzunean plater bat, nik gainera, nik paladarra ondo edukatuta daukat, eta horregatik beste gusto bat hartzen diot, eta beste sanidade bat dauka gainera, hemengo bertako produktuak, fruteriko produktuaren aldean. Hombre, supermerkatuetanik gutxienez garbietago gauzak. Ni bestela bai frutia eta bai berduria eta horre gauzak normalian bertakuak. Baina supermerkatu handietan, garbiketako gauzak eta... Bestelako produktuak ez da? Bai. Gaurkoan ere beti bezala bolsak bete ditugu, erosketak egin ditugu eta orain sukaldera joango gara. Iritsi naiz, Xabi? Goiza bitza, motil. Bai, korrika. Beti bezala. Batea eta bestea. Nola gabiltza. Mentxe dauzkeztu, aste honetako erosketak. Bale, primeran. Ea, termozko platera prestatzen duzun. Eskerrik asko. Gaurkoan, zuri, ondo utzi. Agur. Ale, agur. Beno, saio hontan, hemen ja dana prest daukagu, antxoa batzuk beteta jartzeko, bale? Zeekin bete behar dugu? Gogoratzen bat zeaten nola ingenuen errelleno bat, otarraiskakin, hemen daukagu piper gorrie, tomatea, porrue, mejilloiek eta ontxoak, bai? Egin genuen otarraiska gordinek txuringo batekin batitu, turmisakin, eta gero nahaztu genuen beste barazki guzti horiek, bale? Resultadoi zer dan? Hemen daukaguna hau. Honekin hau bete egin behar dugu, lehendabizi iriki, hemen dauzke ja hiru martxan, hauek, irikiko dugu, hau sartuko dugu labea, eta bitarten ere jarriko dugu martxan krema bat, azalorekin indako krema bat. Zer daukagu
eiteko, azalorea, esne gaina, gurine, gatza eta piperra. Horrekin bakarrik egingo dugu, bale? Hori, ondo pasa, turmisatiek ere, eta koladore fino batetik, bale? Hori base bezala jarriko dugu, kolore pixka bat emateko. Orduan, honekin 6, honekin nahiko, bale? Orduan, beteko dugu lehendabizi, gatza pixkat, bale? Holaxe, Bale? Oso. Eta ja, honekin hola, pixka erdin jarriko dugu, bale? Hola. Bale. Erreinua ez da asko inbiarrik, zeren gero, bakizu, antxoa bakoitzek, hau tamainozko antxoa die, baina ez da asko sartzen. Orduan, hau jarrita gero, jarriko dugu pixkat oliba olioa, hau jarriko dugu hola, bale? Nire zute gatz pixkat bazen, eta hau jarriko dugu hola, eta presentatzen dezakegu hola edo hola. Nei gehiago gustatzen zait hola jartzea, bale? Bueno. Holaxe. Vale. Hau ere, hola. Eta prest, bale? Bueno, hau labea, Eta bitartean jarriko dugu azalorea eta martxan. Hoi da, egosi 10 minutu, eta gurine, esne gaina, gatza eta piperrautxa, turmisa pasatu eta kolatu. Hori da, saltzea basea, gure purea. Bueno, orduan, hemen ja antxoak, begiratu nola geratu dien, elegante. Orduan, ja, platera bukatzeko, hemen daukegu azalorekin indako purea, hau basea jarriko dugu hemen, hortxe, bale, hau, holaxe, bale, pixkat iriki, primeran, bale, holaxe. Eta, hemen, jarriko dugu, bat, bi, holaxe, taka, kolore platera ere erabaki dugu beltza jartzea, kolore pixka emateko, eta bukatzeko, jarriko dugu, ez dola falta, pixkat dola, bale? Errebrito pixkat, perejere pitxin bat, eta honei daurkio kategorizkoa jarriko diogu kurri pixkat, bale? Hor, hortxe. Hor. Primeran. Bale? Gaurko platera. Elegante.
Ikusi duzuenez, gure azokek 0 kilometroko produktuak eta kalitate handikoak eskaintzen dizkigute. Hauen bitartez, plater aberatsak, errazak eta azkarrak sukaldatu ditzakegu. Anima zaitezte gure merkatuetan erostera eta ondoren sukaldatzera. Horrela, gure ohiturak eta tradizioak mantentzen jarraituko dugu. Eutsi horri!